Udalaren partez eskerrik asko honea hurbildu zeaten guztioi eta eskerrak eman behar dizkiogu hemen nire alboandaren Jon Pol Agirre eta Maite Berasategi. Jon Pol Agirre Goierri Kirol Elkarteko saskibaloiko arduraduna da eta era berean Urretxuko udaleko zinegotzia. Eta hemen eskerren Maite Berasategi dauket, eiluz, elbarritasun duten pertsonen elkarteko arduraduna, eta hemen bildu gea San Juan txapelketa integratzailea aurkezpena egiteko. Esan beharra dago, ekainen garai baten elkartzen ziala bi ekimen ziala, bat alde batetikan kirol integratzailea eta beste aldetikan Goierri kantolautako hiru biderri du saskibaloiko txapelketa, eta oso arrakastatsua izan dian bi ekimen, eta aurten, pentsau izan dugu honi beste pauso bat, aurrera pauso bat ematea, eta biak elkartzea eta integratzea, ez? Badakigu urte askotan Goierri kantolautako txapelketa horretan oso ondo junda eta jende asko parte hartu dula, eta baita ere kirol integratzean gauza bera, ez? Jendea gustora ibili dela eta parte hartu dula. Ekainaren 15 eta 16 antolauko den txapelketa bat izango da, eta gure aldetik pentsatze dugu desoreka eta desberdintasun gabeko gizartea nahi degula, eta gizarte bat denontzat, ez? Eta ez dugu zalantzarik udalak izan behar dula lehenengo eragilea daukagun helburu hori lortu ahal izateko, ez? Zailtasunez kontzientzia gea, baina denon artean pentsatze dut lortu dezakegula. Orain egingo duguna da, hitza Jon Poli emango diot, zehaztasunak eta txapelketaren zehaztasunak esplikatzeko, eta gero Maiteri hor antolako dian beste jolaz horiek bai esplikazio bat emateko. Egunon, ni Goierri Kirol Elkarteko saskibaloi sekzioaren izenean, nire poza adierazi nahi dut, hontan parte hartzagatik, gu saskibaloia ulertzen dugu kirola bezala eta baloreen transmisio bat bezala, eta ariketa edo ekintza hontan parte hartzea gure ustez parte hartzaile guztientzat, kasu hontan probablemente saskibaloian inguruan dagoen jende asko parte hartuko do, balore gehiagozko balore bat da, ez? Orduan, nik komentatzen dut, hau da gure 12. 3x3 txapelketa. Urtero bezala San Juanen aurreko asteburuan egiten dugu, eta zuzenduta Benjamin kategoriatik senior kategoriara bai neskatan eta bai mutilatan. Dauzkeu egin dugu 5 mailetako zatiketa bat, alde batetik Benjaminak, 2002-2003 jaiotakoak, alebinak, 2000 eta 2001 arten jaiotakoak, infantilak, 1998-1999 garren urteetan jaiotakoak, eta kadete juniorrak, 1995 eta 1997 bitartean jaiotakoak, eta seniorrak 1994tik aurrera. Izen ematea, inskripzio txiki bat badago, infantil, alebin eta benjaminetan 8 eurokoa, eta senior eta kadete, senioretan 32 eurokoa eta kadete junior mailan 16 eurokoa. Alebin eta benjaminen partidua jokatuko die ostiralen batez ere, eta gero finala larunbat eguerdian, eta kadete junior larunbat eguerdian, eta infantilak larunbat goizen, eta seniorrak larunbat atxalden. Gure kolaborazioa ekintza txapelketa integratzaile honetan izango da larunbat goizen batez ere. Larunbat goizen batera egingo ditugu alde batetik 3x3 txapelketa infantil eta kadete junior kategoriatan, eta egingo ditugu ondoan, plazan ondoan, hainbat ariketa saskibal integratzailea deitu diegunak, ez? Saskibote, saskitartalo, saskibolo, saskibotxeak, saskigiltzatakoa, saskamaiketako,
saski gurpil base gainean, saski slalom, saski baloia, saski marazki eta irtera helmuga. Orduan, ariketa ekintza honekin, espero dugu helburu horieta heltzea. Egunon, gure partetik ere guztioi, eta elkartekide bezala, iluzko elkartekide bezala, pozik sentitzen garela gizartean parte hartzez eta elkarrekin lanak egitearekin. Orduan, uste dugulako baita ere gure meta desagertzea dela elkarte bezala, baino gizartean behar ditugun lorpena lortu ditugulako, o gure meta lortu ditugulako, eta hau da, erabateko integrazioa. Uste dugu kirola dela erraminta bat ona gaurko gaztei eta hainbat gizarteko jendearen gana iristeko, eta jakiteko gai garela elkarrekin gauza asko eramateko, eta berdinak ez izan arren, o gauza berdinak, erreminta berdinak erabilez arren, gai garela elkarrekin trukaketa aberasgarri bat izateko, eta nahi dugula gaina parte hartzaile bezala. Saiatu gea aurreko urteetan, esan duen bezala, kirol integratzailearen eguna sortzen, hola aurrera eramaten, eta ikusi dugu bestalde batetik bazeudela beste batzuk kirolean ari zirenak, eta agian ez genuela ondo ikusten bakoitza bere aldetik jarraitza meta integrazioa izanik. Orduan, beti pentsau izan dugu baita ere, hainbat eskolekin, gazteekin, harreman hori aberasgarria dela, normaltasun batea iristeko, eta puntua ikusi genuen, agian puntu polita zela, nonbaitetik hasteko. Eta, hortik egoteara bai deu, kemen ere hor daukagu laguntzaile bezala, kirolean, eta, sentitzen garela hori, partaide aldetik, pozik, laneako prest, eta, eskartzen dugula udalaren aldetik ere bultzada, baina eskartzen dugula implikazioa, eta aurrerantzean beste lan batzuetan ere trukaketa hori izatea ez. Egun hortako guk pentsatu ditugun tailerrak, ez dakiz zerrenda pasau zatzuen, baina bestela pasauko dizuegu, izango litzeke, saskibotea, lehen esan dizue, 10 joku, 10 tailer, non gaztetxoekin eta beste batzuk handixiok, parte hartuko duten, eta gero baita ere kanpoko saskibaloia egiten duten beste talde batekin, hau da, beraberakoekin, bagian prest daudela laguntzeko eta gertuko direla gure artera, eta beraien eskua ere onartzen dugula eta eskertzen dugula. Honez aparte, egun hortako prestau da olako argazki erakusketa bat, bitartean ekin batera kontutan izanik komertzioaren astea egiten dutela, eta argazki lehiaketa horri hemen polikiroldegian sarreran jarritako ez gain, emantzaile hainbat deporte dendetan, optiketan eta entzun dendan ere, argazkia jarri dira eta jendeak nik uste dut harrera ona izan duela, beraien aldetik oso ona eta kaleko jendeak iritsi zaidan gutxia, ez zutela espero, ikusten da gai garela, naiz da bereiztasunak izan, da bakoitza berea ditu, hemen bereiztasunik ez dugunik ez da inor, gai garela beste deporte batzuek eta beste gauza batzuetan parte hartzeko. Orduan, gizarteko partaide ganez hor ere parte hartzen dugula eta jendeak ikus dezala gai garela gauza asko elkarrekin egiteko. Haman komunean jartzen baditugu egiteko pres gaudenak, segurasko ez garena gutxiago izango dira. Eta, gure aldeik eskaini eskua pres daukagula lan egiteko eta bestetik eskertu zuen eskua. Edo zein ere. Proiektu hauek ematen diote gure herriari arnasa, naizta batzutan antolatzea, ez den gauza bat erratza. Gizarte bat denontzat behar dugu denon babesa, kalea irten ta parte hartu, zabali daukagu plaza, San Juan txapelketa integratzailean, oso ondo pasa. Eskerrik asko denoi eta hurrengo arte.